Feminista izateko bizi egin behar dela, egunero feminista izaten. Eta hitz egin behar da pilo bat, bai batzuekin, bai besteekin, eta aurrekin inpultzatzea egin behar da, gerotasun bat eukitzeko pixkat ekimenarekin eta desberdintasunarekin. Indarkeria sexista ni bizi naiz, nire etxean, adibidez, baina indarkeria sexista bai amaren kontra eta baita aitaren kontra, zenen nire aita baita izan zen biktima bat, gure sistemaren biktima bat. Adibidez, banatu zenean aita eta ama, aita geratu zen bakarrik eta hori, bera bakarrik nola ateratzea bizitza, garbiteketasuna, janaria. Ama, lasaitasunarekin dago bakarrik, baino aita nola. Hori beste biktima bat, gure sistemaren, sexismoaren biktima gara biok, bai batzut eta bai besteak. Bueno, gaurkoan Sara Ruizena joan behar dugu. Aritzkuren izeneko herri okupatu batera. Eta ze? Ibiltzeko moarekin 8 kilometrotara dago. Zike bagoaz, kotxea hemen agata. Ale. Zuek ez dauka gogo handirik 2 ordu baino zibiltzeko. Ja, urik ez zaigu geratzen. Apa neskak! Ongi etorri Aritzkurena! Sartu! Justo, kolada egin behar dut. Etorri nahi duzuen nirekin? Igual. Lehenengo gauza, esatea, Euskaldun berri naizela, maite minduta nago Euskararekin, baina barkatu nire Euskara ez da, oraindik ez da oso kurratuta, baina egingo dut ahaldu dana, bale? Hauze da gure plaza, Aritzkuren da herri bat utzita zegoen eta deseginda zegoen orain dela urte pilo bat, guk heldu ginenean bazegoen 50 urte abandonauta. Eta etxeak zeudeten horrela hau bezalako eta erabaki genuen etortzea talde batean berreikitzeko eta herriko bizitza errekuperatzeko moduan, ez? Komunitatean. Eta gaur egun baditugu 4 etxe, eta bizitzen ari gara 10 heldu eta 8 txiki. Eta baratzarekin, baita egurrak lantzen dugu. Gure autonomiaren eta gure
behartasunak konpontzeko moduan taldean, ez? Es que no sé si esto está limpio o no. Normalean, hau adibidez da Sararen erropa, eta hau da dira gure mantelak eta denon mantelak. Hau da kriston inventua. Hasieran guk heldu ginenean Arizkurena, noski ez egoen garbigailurik, ez egoen etxerik. Heldu ginenean, kanpainako denda batean bizi genuen, 40 pertsona, kriston denda hundian hor jarri genuen. Sukaldea egin genuen baita horrela improvisatuta, eta laizter rekonpontzeko gure lehenengo etxea izan zen hau. Ez hau da gure udan egiten dugu sukaldea. Hemen zua eta hemen lapikoa, txikia. Bai, hainbeste jendentzako, eta hauek dira egiteko ogila, labeak. Hau da pizza egiteko, eta hemen egiten dugu ogila. Orain itzalitak daude, baina hauek oso importanteak dira guretzako, guk mantentzeko eta. Ez dira oso profesionalak gure zintziltzeko arropa zeren. Geneukan batzuk, zeudeten ruina berrian zeudeten, eta orain egiteko ruina hori kendu ditugu, eta momentuan gure baia da erropa zintzilikatzeko. Hori da. Batzuetan haizearekin ospa egiten du, baina bueno. Hemen badaukagu baita argia, eguzkiaren esker, eta baita uraren eskerrak zeren badaukagu bai plaka solarrak eta baita turbina bat. Uraren salto bat eta hor azpian jarri dugu turbina bat aprobetxatzeko indar hori energia bihurtzeko eta igotzeko herrira. Beitu, hauxe da gure menditzoa. Hemen bizitzen gea. Zergatik Arizkuren? Arizkuren bazegoen beste, ez dakit, 60 herri txikiak eta abandonatuak Naparraldean. Eta orain dela 24 urte erabaki ginen etortzea eta beste modu bizi bat egitea elkarrekin. Guretzako importantea zen naturan egotea eta elkarrekin egotea. Eta zergatik Arizkuren? Hemen ura zegoen eta ura bazegoen herria baina altuagoa. Orduan oso erreza ekartzeko ura, ez? Eta hauxe da Baiara. Guk gaude herria dago hori mendien aldapan. Eta aldapan behan hor badago erreka txiki bat. Eta orduan gure
ureko manantiala, goian dagoena, dago hortikan. Eta orduan poza egin dugu hor, eta, claro, hortikan azpitik daude 30 metro jauzi, ez? Eta orduan aprobetsatzen dugu jauzi hori, desnibel hori, indar hori egiteko turbina batekin elektrizitatea eta ekartzeko ona. Hemen daude baita, hemen zaintzen ditugu erleak. Guretzako oso importantea da baita bizitzea, baina gure amona, amamak eta gure arbazoen segikan, ez? Eta ez hain azkarra, ez? Hirian bezala, zeren bai naturarekin, ez dakit, eta beraien interakzioa naturarekin baita hartzea eta ez galtzea, ez? Bidea oso polita da. Eta hauxe da leku bat egiteko sutxo bat harriarekin hor erdiko zuan, eta harriak geratzen dira gorri-gorri hainbeste beroarekin, hartzen ditugu harriak, eta hemen sartzen dugu egiteko sauna bezalako. Kriston zoratuta gaude, baina da zoragarria, zeren da sauna bezala, eta gero behitu nora joaten gea. Atzo garbitu genuen, zeren oraindik ez dago bete-betea. Hasten ari da betetzen. Oso hotza dago! Buah! Nahi baduzue hartu baino bat. Arizkurenentzako oso importantea da, ez da proiektu bat itxita. Ez da proiektu bat jende batzuk bizitzeko eta berreikitzea, herri bat bizitzeko gure aurrekin eta kitxo. Guk pentsatu ginen irikitzea, lortzea leku bat naturan, jendean nahi duena naturarekin egotea eta gure harremana eukitzea gure kulturarekin baita, eta leku bat hori liberatzea, baina konpartitzeko besterik ez, ez? Eta orduan urtero egiten ditugu ikastaroak, topaketak, gauza pilo bat, barrutikan haunditzeko edo ikasteko, ez? Edo baita komunitatean sortzen diren arazoak, pixka denon artean konpontzea edo hiriko jendea etortzeko eta arnaz hartzeko eta asteburuak pasatzeko. Orduan, irekita gaude bizitakin egoteko hilabetero bigarren 2 asteak. Eta ez da proiektu bat guretzako bakarrik, da konpartitzeko. Ezke bestela ez dauka zentzurik guretzako. Kriston lana dauka, eta gu etorri ginenean, pentsatu ginen, laizter konponduta izan zela guztia. Eta hori, hainbeste urte eta gero, oraindik daukagu berreikitzeko ruina batzuk, eta baina, egin ditugu 5 etxe. Gaude bizitzen 9 heldu eta 10 txiki. Eta orduan guretzako txikiarekin kriston indarra daukagu. Berariekin bizitzeko, beraren behartasunak erantzuteko. Bizitzen ari gara 3 emakume eta 5 gizonak. Gero aurrak aldrebez daude
askoz gehiago neskak mutilak baino. Beti emakume gutxio daude bizitzen gizonek baino. Igual pizkat gogorra da guretzako, ez dakit zergatik agian. Eta hasieran proiektua izan zen oso bruto eta garbitasuna ez dakit. Nun daude topeak, ez? Igual niretzako garbia egotea gauza bat da eta zuretzako beste gauza bat, orduan elkarmenak egiteko pixkat komodoak egoteko jende guztia, ez? Eta hortikan hobeto baino osasuna gure ikuspunto miratikan emakumentzako uste dut generalean daukagu errezago ikusteko zer falta den eta jartzeko horrez. Eta pixkanaka gizonekin hitz egiten eta banatzen eta oso importantea da, ez dakit, hori, maitasun hori jartzea bizian, ez? Batzuetan, gizonak egiteko gauzak eta lanak teknikoak egiteko ez dago arazorik eta hortze ere guk emakumeok hor jarri dugu. Ni adibidez egiten ari naiz fontaneria, elektrizidad eta brikolajen tailerrak hiriko emakumearekin ere. Zeren guretzako baita hori, pertsona kompletak izateko oso ongi dago hori jakitea, ez? Un poco más cookie. Guretzako, hori, komunitatean bizitzea zen bidea. Horretarako, gure ekonomia, gure dirua denonak da, eta gure indarra erdian dago banatzeko baita, eta gure behartasuna erdian dago banatzekoa ere, eta horko kontzeptoa gauza bat da teorizatzea edo pentsatzea nolakoa den, eta beste gauza bat da bizitzea. Gestioa emozionala eta gure harremanak eta nola hartzea oso importantea da. Eta denok elkarrekin indarra dauka hor bai, hemen bizitzeko edo talde bat zea edo hil zaude. Kriston lana dago eta gure txoko partikularrak baditugu. Bakoitza bere gela dauka, gero baita badaude familiak, etxe batean, baina bazkari, gozari, janari guztiak daukagu elkarrekin. Nik uste dut nire amatasuna hemen izan da, ni nahi nuena hemen izateaz. Eta lehenengo aurra adibidez etorri zen talde bati ez zekiten ezer aurrak bizitzeari buruz, ez? Eta pixkanaka hori moldatu gea, bere behartasuna gurea da. Eta orduan moldatu dugu bai taldea, bai lekua, bai gure ohiturak, beraiek pozik izateko, ez?
eta pixkanaka etortzen hasten ari dira aur gehiago, eta denon artean daude. Bueno, ama eta aita oso figura importanteak dira berarentzat, eta gero lo egitera bere gure txokua daukagu gure aurrekin egoteko, eta ipuinen ordua, eta gure erlazioa eta harremana familia moduan badago, baino gero egunean ja gaude talde guztia, eta niretzako baita aurrekin egotea ez daude nire aurrak, nire seme-alabak alde batetik eta bestearen beste aldetikan. Niretzako danak dira igualak hor, ez? Baditugu ja generazio batzuk, bi talde, badaude batzuk gazteak dira, eta joaten dira hirira ikasteko, adaptatzeko edo hori, arazorik gabe, benetan. Zeren, haiek joaten dira nahi dutenagatik. Eta hori oso desberdintasun handia dago. Joan behar denagatik edo joan nahi dudanagatik, ez? Beste aurrekin, nire adinetako beste aurrekin hori harremana hartu nahi dudalako, eta ikasteko gogoak baldin badaukat, ez? Ikusi duzu bezala, guretzat aldatu da herria, aldatu da kultura ere, beko kultura, hemen orain daude lehen ez zegoenez mobiliarik, ez da internet, wifi eta hori, eta gu hori denboraz, etorri da jende berria, mobiliarekin, internetekin, eta ointxe gaude justo hor mugan. Ari gara aldatzen, ez? Gure ohiturak eta herriko ohiturak. Lehen ez genukan ez da etxerik, ez? Hasi ginen etxeekin, orain daukagu ja, pixka bat, komedor, etxe komun, gero lekuak, eta ari gara moldatzen ere, las tendencias sociales edo. Alde batetikan ezin dugu burbuja batean sartutak egon, zeren gaur egun gure aurrak ere handitzen dira eta joan nahi dute gizartera, eta guk ere gizartekin bizitzen ari gara. Eta baina gure harreman alurrarekin eta gure indarra taldearekin eta erreboluzioa personala, hor mantentzea eta hor abotza handia ematea, ez? Guretzako importantea da ekilibrioa eukitzea. Hori da. Kanpoko eta herrikoen artean. Bai. Itsasoa faltan eukitzen dut. Ni adibidez, orekatuta nago zeren Sandra eta bio gea kanpora ateratzen geanok saltzea. Orduan feria asko egiten ditugu, merkatu asko, Euskal Herri guztitik mugitzen gea, eta niretzat hori berrezkoa da. Orekatuta nago eta kostaldean egoten gea, asko hondartzan eta hola ere, batzutan ferietan. Ni ez dakit, niri igual falta kanpotik gauza gutxi. Badaukagu guk egin dugun gauzak, eta daukagu kriston ilusioa edo hau handitzeko, eta orduan adibidez ni nago hemen sartuta, eta nire ilusioa da
hau herria igotzea eta konpondu gauzak, ez dakit, egitea hemen bizitza lasai eta hori. Hartzen dut faltan ama adibidez. Herria pizkat zaila dago ama etortzeko eta ibiltzeko hemendikan, zeren harriak, oraindik ez dago oso komodoa haiek etortzeko. Eta nire adinetakoan amakin egon nahi dut berriz, baina hori moldatzen ari gara kriston ilusioarekin, hori baita ekartzeko, ez? Eta haiek komodoagoak egoteko hemen. Orain dela 24 urte, Arizkurenen kontzejoa zegoen itxita. Zeren, hori, zeudeten herri pilo bat abandonatuak, eta lakabeta gero itxiz zituzten kontzejo guztiak. Eta orduan, enpadronatu baino nun, ez gaude enpadronatuak herri batean. Eta gu nahi duguna, gaur egun gaude enpadronatuak en el diseminado del Valle de Arce. Arizkuren gidoi altu Artzibar edo Valle de Arce, da berez ofizialki lekua. Eta orduan guk idatzi dugu gutun bat, ez dakigu zer egin behar dugun lortzeko entitate bat gure herritarako, zeren hau herri bat da. Hasieran etorri ginenean, torzen ginen nahiko gazte, eta bakoitza geneukan gure rolak eta beko, ez dakit, hirian edo herrien rolak, antxinakoak. Eta, karo, hasi ginen lanak egiten ez dakit zer, eta bazegoen igual gure artean, hartzen genuen rol beti bezala, gu adibidez hori garbiketak egiteko eta hori beti tokatzen zen beti jende berdin, beti neskak. Bazegoen arazo bat. Egin genuen lan bat, etorri zen jendea eta barrolak hori ikusteko eta ze lana zeuden eta nork egiten zuen lan hori. Eta, justo, zegoen lana igual indartsuagoa, kanpokoa eta hori, gizonak. Eta gero, garbiketak eta ordena gauzak eta orden eta limpieza, beti neskatiak. Bidean gaude ez, lan eta lan. Eta ari ara moldatzen hori desagertzeko rol horiek, eta ari gara lanien hori aldatzeko. Eta hau ez da panazea bat, azkenean ni adibidez, ari naiz beti egiten lan igual rol macho alfakin. Baina ere hartzen dut, porque igual hori da nire energia horren sartuta, baina daukat ere alabak eta nago zaintzen eta gero garbiketak egiten, eta egiten beste lanak, como más emakumearen lanak egiten, ez? Emakumearen, edo, roletan ere esaten, ez? Eta garai baten emakumearen lanak ziena. Hori da. Eta gero, egoten bada hori, arazo hori, eta ikusten badugu, norbaitek ikusten badu arazo hori, jartzen du erdian eta danon artean hartzen dugu eta azten gara hori arazori konpontzen, ez? Hori urteekin, ez? Aldatzen junda, baina egia da ere, gaur egun, onerako, txarrerako ez dakit, baina errealitate bat da ere, gaur adibidez egun gehala egiten auzolana, egurrezkoa, eta askotan gertatzen da hori, gizone juten gehala gehiago laon hauetara eta emakumek gelditzen diela gehiago txikiekin edo sukaldean, beti sukaldea eta txikiekin denok egoten geha, baina askotan oraindikan, ez dakit zergatik, baina bakoitzak ateratzen zaigun tokira eta askotan ikusten duzu olako gauzak, ez dakit gauza hauek aldatu behar dien edo ez, baina oraindikan olakoak dira askotan, ez? Hau da, garbitzeko arrota bat odola, eta hau
suposatzen da hilero aldatzen dugula, bestela 2 hilabetetan edola batzutan, bakoitza daude espazio guztiak eta hau mugitzen juten da, eta hemen gaude denok sartuta. Orduan bakoitza dakago gure espazioa, bai. Eta hau egia azteko, ez da asko ikusten, baina azteko egin beharrak, bazkaria, afaria, txikiekin egotea, eta bueno, batzutan hau pixkatenen arten egiten dugu, ez dago generorik, hola denok berdina. Auzolanak baita, bai, edo azoka daukaguna baita hemen dago gure, baditugu hiru mota bilera, 3 mota, ez? Orduan desberdinak. Orduan da antolaketa, ez? Astero egiten duguna, eta hemen daude baita bizitatzen ari garen jendea. Gero beste bilera bat dago, eta da bizitzen ari garen artean bakarrik, ez? Eta hor da, forma pixka bat emateko gure proiektuari, ez? Lugarren bilera izango zen emozionala, norbaitek behar baldin badu, edo zer arazo emozionaleta sola hitz egin, edo zer erdian ipintzea, eskatu dezake bestei biltzea, eta irekita dago denontzat, hori egiteko. Eta hor, kriston lana dago, eta oso importantea da lan hori. Zeren hor dago, el kit de la cuestión edo hor dago meolloren gauza, ez? Talde bat izateko, individuo bat izan behartzea landuta. Eta zure madurez emozionala landuta euki behar duzu. Eta nola egin, nola diren gure harremanak, nola gure konfliktoak ihes egin edo erdian jartzea eta bestearen ikuspunto baita begiratzea. Ikusten zarete 30 urte barru hemen bizitzen? Posible da. Ez badira etortzen molestatzera, hemen uste du, ni adibidez bai. Habe daramatzate bi hauek 22, osea, 30 ez da inbeste agian haientzat. Nik daramatzat 7 erdi, hemendikan 30 ez dakat ideiarik. Zein dut erantzun. Bai, baina agian 59 urtekin pizkat ez dago bat ere komodoa. Hori ikusita daukat, baina nire asmoa da bai hori komodoagoa egotea, nire ama etortzeko bezala eta horregatik baita guretzako hain importantea da gaztearekin eta aurrekin egotea eta aska ematea beraien proiektua egiteko, ez? Eta hori eukitzeko beste erreleboa. Eta ez dago herrian momentu honetan 20 piko urteko jendea. Eta falta da jende gaztea. Hemendikan 10 urtetara nola gauden, zentzu hortan. Falta da generazio bat. Eta baita amamak eta aititek falta diren. Baina horiek izango diagu. Izango gehiago. Bai, orain, bai. Horrekin ez dago arazo izango. Eta oso importanteak dira, Claro. Amamak eta aititeak. Bai, klan batean, eta guk klan bat gara. Orduan hasiko gara zarretzea egiten, ez? Bale, mi esker. Aupai! Ondo izan politak. Izan kontuz, Sustraietatik zehar